gizon metodikoa zen Resurrekzion Maria Azkue. Baita oporrak hartzeko orduan ere. San Fermin egunean joaten zen Lekeitiora, eta iraileko ama birjinaren ondotik itzultzen zen haren zereginetara Bilbora. Ibiltzea zuen gustoko Azkuek, Lekeitiotik Ondarroara oinez jotea, esate baterako, oinez eta mendiz. Ondarroara Antiguako ermitan bera datorren bidetik sartzen zen. Antxe bertan zuen jaiotetxea Txomin Agirre idazle lagunak. Goiko kalean, hain zuzen ere, herriko kalerik aldapatxuenean. Azkuek eta Agirrek ondo ezagutzen zuten elkar. Bata, hizkuntzalaria zen, eta bestea, nobelagilea. Eta gaztetatik zuten harremana, Gasteizko seminarioan, ikaskide izan baitziren. Kontatzen dute, lagun minak izanik ere, Agirrek Azkue ez zuela inoiz etxe barrura sartzera konbidatzen. Lagunak txistua jorduko ateratzen zen Agirre atarira, eta antxe egiten zuten berba luzaroan etxeko atarian eserita. Nonbait, lotxatu egiten zen Agirre, bere gurasoen etxe txiroa Azkueri erakusten. Burla egingo ziolakoan. Azkue familia honekoa zen eta Agirreren aita arotza zen. Hankaz gora izango zuten etxea eta hori hobe ez erakustea. Bien arteko gutenetan gauza bitxiak ageri dira. Adibidez, arestian aipatu bezala, Azkue gizon metodikoa zen eta kartaz leporatzen dio Agirreri lan gutxi egiten duela, ez duela nahikoa idazten.